orain dela urte piloa. Altagrazia Andrea. Neskalaguna izan nuen. Neskalaguna? Ba, gaztetan, lemustarrenean hasi nintzen lanean. Lorezain kokoloa nintzen. Ta han ezagutu nuen munduko liririk bitxiena. Oh, hain zen pampuxa Altagrazia. Itxuan maitemindu nintzen arekin. Eta berak ere ba, begiz jo ninduen. Eta zutaz maitemindu zen. Horixe ba, txirripitina. Oh, oso maite zituen arrosak, kolore guztietakoak zeuden, baina zuririk ez. Nik arrosondo zuria landatu nuen, eta 15 urte bete zituenean. Arrosa sorta zuria oparitu nion. Arrosa zuria gortekin nituen. Altagraziak eta nik ez genuen elkar maitatzerik izan. Berak familia diruduna zuen. Eta ni berriz lorezain apala nintzen. Altagraziari eta niri nagusiek ez ziguten ia bizitzen ere utzi. Haiek gu baino indartsuagoak izan ziren. Gu zerkinen ba. Bi ume baino. Ba, historio tristea, Pascual. Baina esan gauza bat. Ez zenuen berriro Altagrazia ikusi. Ez aizpa ez. Gaurtaino. Baina alargun nada. Zu ere, bai? Orain ezkondutak ito. Ez, ba. Ez, txirripikina ez. Debekatuta aldago, ba? Ez, ez da hori. Baina, hanka sartu genuen. Ta malgarria. Ume mokoak ginen. Ta memelo galantak. Orain berandu egida konpontzeko. Gainera, pasatako urteek Altagraziaren bihotza gogortu dute. Bai, negozio emakume egin da orain eta berandu baino lehen eskolatik botako gaitu denok.